laukan erdiko lana dutela, epaileak ere prest daude, eta laukan erdiko lehenengo mozten dituenaren, iramango du gaurko sari hau. Horea eta afari dute jokuan. Ba, bi, ja! Erkiari da bizkolariak, Jon Arizmendi, lehenengo kana erdikoa, jabenik ebaki du, bigarren abia lanean. Unai ere aurrari da lehenengo andurrean, hau Pariz, hau Betxe, hau Pani Noie gora, Erkiari da bimutilak, Etxe indartzen, Arize lan erdi pasata, hirugarren endora amaitzean. Ordaude biak, legi indartzen ari da berriz ere. Bukatu du Arize. Azken egon borra. Gero peleak. Txabeluna, txalo bero da mesedez Joni. Eta Unai, azkene bamorra, haupa Unai, honek ere txaba mezu ditu. Haupa Unai, haupa Joni. Animoa Etxeberi, ia txalo batzuk. Etxeberi. Animo. Hortxeita, txipotek, bai, txalo batxe ere. Hola, bien artero, esku ematea, egon deitzela, mehizizu eta txalo ero, zaparra. Etxeberen demora, 8 minutu eta 18 segundu. 7 minutu ondoren bukatu du lana, 7 minutu eskaz. Baina lan bikain egin dute biek ere. Zorion abioi. Eta txalo bero handi bat berriz ere. Jon Arizmendi. Aurten bigarren aldiz, eskuara postuan irabazle. Ez dakit, ja plazak izona, zeure burua, zemoz ikusi dizu. Nahiko arrexatea data, goza, ez? Guztua ikusi naiz, ez da iztera gaitik naiz urdurik jarri. Naizela urdurik jarri, eta holaxe, ondo jo, eta aurrea. Esaten zenun aurrekoan, urte osoa pasaitzula entrenatzen, gutxi edo gehiago, eta azkenean horre teknikak egin da, ez dakit, garrantzia handia daukala, ez? Golpea ondo jo eta asko, eta ez zula azkenen, da hoxe. Ez dala ez da potroen lana, hoxe. Eta Unai nola ikusizu? Bueno, pilot asko begiratu, baina ez dakit esan, ez dakit. Uste, ja, aurreko enborretikan ikusizula, ez? Aurretikan ja zinduazela diferentzia nabarmenak egin da, ez dakit, horretik igual zailako batxuzean? Denboa gutxi gaitu ala praktikatzen, pentsatzen, ez dakit. Ez zion asmatzen, ez dakit. Eta mendik aurrez, jarraitzeko asmokin, eta ez dakit, beste pauso bat emateko asmokin, nola zabiltzan? Iritsiko balitz, bai. Ez dakit, hor lehiaketak izaten dira, kategori ezberdinetan da. Aukera egongo balitz, bai, baina urruti ikusten. Bale ba, esker gertu. Bueno, Unai Etxeberria, postua bukatua. Aurretik, Jon, eatu ala, harek 18 minutu eta segundu batzuk eta... 25.
Zeure burua zemuz? Bueno, Zemuz eko zu? kortetan da banek egin, azken apuntatzen da kosta, baina bueno, denboa aldetik guztua, porque enun ustean jazkarnik ordu erdi inguru espero dut, eta bueno, denboa ditza uste baina bat. Hoi ba, pea ikusi hau ondo, eta denboa ere baita kortek eta oso eman ditu, eta uste baina azkarra bain dut, eta normala da, ez? Azken teknika, izitzen teknika asko balio, eta pili ez ondo hartu. Timoa? Denboa zaitza guztatu nahi, eta beha hobea izan da, ez da zer, eskua eman, eta usteat eman. Oseke, hurrengo astetan jo jaingo dugu, ze asmo daukazun, seitzeko edo... Earki, bueno, ba, zorionak. Entzate ikuskizuna jarra eman dezue, jendia torri da, eta... Desente, guztua, eta... Dena eskere asko, olako animoatik, barriako kartela eta dena Bai, pankarta jarri dute bai. Animoketa dira eta eskertzikoa, induen aleginatik, eta dena torriak guztiatik. Arki hau nahi.